Zer esango dut hemen ba, ez dut egingo nik alde. Dendarien kale honek, ez du ezer saltzen de balde. Berdin zait niri musika, txep mami edo txep kale. Entzun dadila behinik pein, zuzara dendari kale. Salmenta hitza hortxe du, bere izenean txerto. Tain bat urtez salmentan, dabiltza bertan ederto. Feniziarrak judutarrak, negoziotan nagusi. Baina zazpi kaleetan, bilbotarrak nik ikusi. Dendata rika batera, batak bestea dakarki. Eta denden kanpoaldean, makina bat iragarki. Si hablase en cristiano, alguien me entendería. Baina izenaz aparte, ezin esan tenderia. Txinboak egalda biltza, jende askoren burutan. Ta txintxin dendari kalen, beste batzun poltsikotan. Uri igual da, Uri igual da, honek. Enbatu bai, etzeo? Zai, iturria bazka behintzat. Iturria hor, eta zuek etorria. Oino, bersolaiak hemen. Iturri zarrearen ur berria. Eta ze, hemen, bersotan aitzea? Hoxe, lanea esan behar nuen, baina ez da esplikatzen erresa guria. Hobila. Zer dan lana, zer dan festa. Aurrena bazkaldu inberko du gainea da berso bazkaria da, orduan lana o dalako festa gehuxo hasiko da kantuan. Hemen Santiago Plaza gainea bertsuen bunkerra izango litzateke, ez? Bai, hemen hasi zian, bueno, ez da gita hasi hemen hasiko zian, baina ja urte pilo batian gu etortzea behintzat honea. Eta egia da, referentziala dela bai bertsozalientzat eta bai guretzat ere, urteko saio, bueno, erakargarrienetakoa edo hemengo saioa izaten da. Bai, nire zaitu, ia 15-16 urte bai honea da, hasi nintzanetik, ni urtero etorri naiz honea da, jo nahi igual 20 urte. 25 urte bai hona etortzen. 30 urte baino gehiago diala hemen egiten da, urte baden uste plaza berrian ingen nula leku arazoma, baina bestela egiesan eta oso entzule atsegina da, oso plaza politia da guretzako. Urteko politienetako bat. Ni esango nuke bai. Ez alda garaia igual beste plaza batzuk konkistatzeko edo plaza honekin... Ez pentsamen bakarrik izaten danik, Leku gehiagotan izaten da. Bertso potegua ere egiten da urtero, kalez-kale ibiltzen geha, eraina unein genuen, Unai Iturriagak eta Bilo. Eta atzo karga eta deskarga edo Unai eta Igorren eta Josu Zabala eta Rafa Rodeakin espetakulo berria horre bertzotan, kalez-kale. Eta bestelare gehiago izaten dira, eta nik uste dut azkenean programa ofizialetik kanpo ere bertsuan dut nahi agertzen dela, bai Bilbon, bai Donostin, bai Iruñan. Ordu txikitan. Ordu txikitan ja edozen zokotan, zokorriztartian, eta hola. Earki, azteko eta ondo bazkaldu, eta gero zuen bertsuak entzuten gehatuko behar pixka. Earki. Bale ba, ega, ondo pasa. aio. Jo.